Arzuri armada osoa zeraman laguntzaile gisa. Espain zurpailak mugitu zituen. Nogotxokoibong, mantxut, diotat nogotxokoibongi, errepikatu zuen izakiak. Eta nik artekatu nuen ere behialako itzaz gain, bai ahoskatzea deliberatu nuen zer gerta ere. Lasaitu nintzen, gure eskualdeetako euskalki ezagun bat Espainetan ez eramatela ohartzean. Agian zehazten eta nik jadanik erabiltzen nuen Marteko euskara zela baimentzera usartuko nintzatekeen. Autotik kontrola ez nezakeen bultzadak atera ninduen. Izakiak esker eskuin mugitu zuen burua arraroa, eta zirudienez neure erantzun utzala ez ezakeen onar. Aurreko astean, lanean, orea garbi salbatzearen, familiak emazte gaia bereganatu zion gizon aurrak belarrian trinko, deiadarka gelan sartu zitzaigun. Hor dira, gaur haien kontra borrokatu naiz Nafarroa karrikan, gero Gaztelu bidean, iez joan dira, baina bihar berriz etorriko dira. Nor, eskatzera usartu nintzaion, irratian ez nuelako Amerikar edo Rusiarren edo bien zuberoaren aurkako eraso iragarpenik aditu. Jarraitu zuen atxanka. Estrarultarrak, uinak hori menditik datozkit, sendi ditzaket. Ikusi dituzu, nolakoak dira?